Adiskideak, gure pantailako pertsonaia ezkutua zertan ari den jakin nahi dugu. Adi egon jolasari eta erantzun ozenki. Jokinek gaur goitzean zeramikazko aztarna bat garbitu behar du. Ordu bi pasa dira eta esadazue. Garbitu du, garbitzen ari da, ala garbitzeko dauka. Garbitu du. Garbitzeko dauka. Garbitzeko dauka. Oso ongi, Kristina eta Susana. Jokinek oraindik garbitzeko dauka goizean aurkitutako zeramikazko aztarna. Jokini, disko konpaktu bat oparitu diote. Ordu bi pasa dira eta esadazu ozenki. Entzun du, entzuten ari da ala entzuteko dauka. Entzuten ari da. Entzun du. Entzun du. Jokin entzuten ari da disko konpaktua. Hemendik aurrera zuen txanda da. Adi pantailari. Jokin 8:30 jaiki da eta dagoeneko gosaldu du eta jantzi da. Gela jaso behar du. Esadazu ozenki. Jaso du, jasotzen ari da, alagero jasoko du. Jokin logelara etorri da eta gela jasotzen ari da. Jokinek aita eta amari ustekabe atsegine eman nahi die eta maia janztea eta kandelez apaintzea pentsatu du. Aita eta ama badatoz jangelara eta... Esadazue ozenki. Kandelak piztu ditu, pizten ari da, piztera doa, ala pizteko dauzka. Aita eta ama badatoz eta Jokin kandelak piztera doa. Arratsaldeko 7 dira. Jokin oraintxe iritsi da etxera. Mate eta inguri ikasi behar ditu. Esadazu ozenki. Ikasi du, ikasten ari da, ala bihar ikasiko du. Ez dauka horik ikasteko biharko utziko dut. Gaur rotz egiten du eta Jokini amak jaka jantzteko esan dio. Esadazu ozenki. Jantzi du, jantzten ari da, ala ez du jantziko. Jokin mutiko zintzoa da, eta jaka jantzi du kalera ateratzeko.